Aika mutil jeikia di, argia den miradi, baina utzia argia da, uroiarra kanpoan da. Mikel Laboa omenaldi bat egitea nahi zioten, Mikel Laboa bizirik zegoela, orain dela 80 marrian kaleratu zen. Eta gu oraindik ez genuan diskorik kalean, eta eskatu ziguten beste talde batzueri moduan, talde bakoitzari abesti bat egitea. Diskoa sartu eta lehenengo abestiak guria sonatzen zeban, eta guretzako hori zen... Jendeak ezautzen gintzuan, diskoa jarri eta berehala gauza berri bazan, jebizia euskeraz. Eta gero, handik itxira, kaleratu genuen gure lehenengo diskoa, kaleratu genuen, gero jaiotze basatia izango zana, gure lehenengo diskoan ere agertzen da. Baina benetan grabazioa egin zen, Txeroki diska hartarako. Aika mutil jeikia di, guria den miradi, baina zia guria da, gure horra guztia da. Balotzen da, girotzia errez, orkesta batentzat izan beharko zan musika esan dezagun, ez? Eta nik uste dut lortzen dabela beti beran ikutu pertsonala emoten dutza. La versión de Sutagar, a su vez, es una versión libre de la de Mikel Laboa, que a su vez es una canción de Iparralde, creo que del siglo XVII o XVIII, ¿no? Entonces, capturar esa energía que viene de 4 o 5 siglos atrás, pero ha pasado además por las manos de Sutagar, pues es complicado. Y a mí me daba... Sobre todo pensaba que no iba a salir demasiado bien. Captura una verdad y además una genialidad que hay en la versión de Sutagar, pero luego también tiene la fuerza de Gorosabel y las guitarras. Jotzen duten ejekuzio maila, bai, oso exigentia dira, arreglo, entzute eta zaila iruditzen da, holan. Baina gero entzuterrezak dira, ez dakit. Bi egun jarraian egiten dela eta ez dakit, nik uste dute orokorrian jendeatzat eta herrixantzat gauza oso aberazgarria dela, ze ekartzen gaitxu artistak, ekartzen gaitxu jendia, espektakulo izugarria da, ez dakit, orkesta batekin jotzen zauz, orkestakin jo ahal izateko musika eta herriaren parte izatea jotzatu zu. Horrekotuko gauza da. Festivalaren izena bebai, proiektuaren izena netzat oso ondo asmatuta da gura bere bidean. Azkenean egiten da lan oso garrantzitsu bat transmisio mailan, ez? Venga, urriak 25 ikusiko dugu elkar.